Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Asteartea da eta dagoeneko aste honek askorako eman du. Bai, bereziki galdetegiei dagokienez, Carlos Mazonek, Valentziako Generalitateko jarduneko presidenteak atzo, diputatuen kongresuan agerraldia egin zuen politikarien galderei erantzuteko eta begira, autogobernua aritu zen Euskal Parlamentariekin. Eta etzo baita ere, Xuar Pazos gazteak epaitegian deklaratu zuen. 2024ko Tolosako inauterietan larriki zauritu zuen ertzain batek foam jaurtigailuz. Xuar Pazos gaztea begian jo eta begi horretatik itxu geratuz. 21 hilabete beranduago deklaratu du lehen aldiz Tolosako lehenengo instrukzio epaitegian. Beraien helburua Paris bezala, istripu bat zela esatea. Gezurrak hartu zituzten astiro, beraien helburua Paris bezala, aztea eta isiltzea. Eta beste bat, atzo hasi zen abortatzera zijoatzen emakumeei jazarri zitzaizkien 21 pertsonaren aurkako epaiketa Gasteizen. 2022ko iraietik azarora Askabide klinikaren aurrean elkartzen ziren antiabortistak akusatuen aulkian eseri dira. Askabideko kudeatzaileak azaldu duenez, urtean bitan 40 egunez abortuaren aurkakoak egunero biltzen ziren otoitz egiteko, arrosarioekin, kamisetekin eta kartelekin. Eta modu antolatuan egiten zuten txandaka. Europan halako auzi bat epaitzen den lehen aldia da eta horregatik jarraipen handia izaten ari da epaiketa. Have yours. Don't let them take your power. Don't leave it alone in the final hours. Ben eta bereziki aipagarria da epaiketa hau gaurko egun ez duela 105 urte, 1920ko azaroaren 18an abortua despenalizatu zutelako Sobietar Batasunean eta hori egin zuen munduko lehen herrialde bilakatu zelako. Alexandra Kolontaik bultzatutako dekretua onartu ostean, abortua legeztatu egin zuten. Dekretuak zioen abortua zigortzeak emakumeak klandestinitatera eta beren bizia arriskuan jartzera behartzen zituela. Tamalez, oraindik hori aldarrikatzen jarraitu behar dugu. Mundu mailan 10 emakumetik 4 abortua debekatzen duten edo lege oso murriztaileak dituzten herrialdeetan bizi dira. Y si ya tengo el agua que me da la lluvia, si conozco lo grande que me da el cielo, si ya tengo lo oscuro que me da la noche, si qué pasa cuando arde el fuego, si se abren los caminos cuando hay estrellas, si puedo vivir con lo que cae al suelo, si no me falta la esperanza gracias a la mañana, yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? Tiempo de ver cómo se levanta la gente. Eta hori ere izango da egun gutxi barru emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako egunean egingo ditugun aldarrietako bat. Atzo agerraldia egin zuen Euskal Herriko mugimendu feministak azaroaren 25erako manifestazioetarako dei eginez. Hala, manifestazio bana deitu dute Baionan, Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean. 7etan izango dira, Baionan izan ezik, ordu erdi lehenago hasiko da eta, geltokitik. Indarkeria matxista sostengatzen duten egiturak, konplizitatea, sareak eta anaidiak salatzeko kalera ateratzeko deia zabaldu du mugimendu feministak. Zuen hipokresia indarkeria da, lelopean enegarrenez mobilizatzea deitu dute. Isiltzen alegin du arren, gu gabestuko dugu. Entzuten ez gaituzten jontzat, Lehen Alexandra Kolontai aipatu dugunez, ekintzaile gehiago aipatu nahiko nituzkenik, izan ere gaur 26 urte dira Inigo Egiluz kooperante bilbotarra hil zutela. 1989ko barkatu azaroaren 18an, Inigo Egiluz bilbotarra eta Jose Luis Mazo kolombiarra hil zituzten Kolonbiako paramilitarrek.
Hirugarren mundua eta bakea gobernuz kanpoko erakundeetako kooperantea zen egiluz, eta apaiz Kolonbiarra berriz, Mazo. Autodefensas Unidas izeneko talde paramilitarrek Atranto ibaian 2 pertsona horiez gain, beste 8 lagun zihoazen txalupa kolpatu zuten beste 11 batekin. Poliziaren babesarekin jokatu zuten eta 2022an Kolonbiako estatua erantzule jo zuten epaitegiek. Fermin Muguruzak abesti bat eskaini zion, gizon armatuak izenekoa. Eta Fermina aipatuta gaurko egunez, 1985an Kortatu musikataldeak bere lehenengo diskoa aurkeztu zen, Kortatu izenekoa. Giro festazaleak eta aldarrikatzaileak tartekatu ziren disko horretan eta arrakasta itzela izan zuen. Musikari zegokionez ska erritmoek begibistako presentzia zuten, baina rock oldarkorragoa ere sortzen hasia zen hirukote ordurako. Hitzetan berriz festak eta umoreak garrantzia handia bazuen ere, salaketa kantu gogorrak ere azaltzen ziren, hala nola, Hernani, 84ko ekainaren 15. Disko horretan dago Kortatuk euskaraz idatziriko lehen kantua ere, Zu atrapatu arte. Gainera, Kortaturen ibilbideko kantu esanguratsu asko biltzen ditu lehen LP horrek, aurreko ez gain, Don Vito y la revuelta del frenopático, Tatuado eta Sarri kantu ezagunak. Diskoa Iruñeko Txut tabernan aurkeztu zen esan bezala, gaurko egunez. Irratikoak antziren bititzen zuzenean paella jango zutela, eta pitita zarri bere muturretan saltza zudela kontuatu gabean. Eta baita zuekin ere, Goiuri Ezeizarrandi, egunon! Egunon. Izketan ari zeizuena, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1061 garrena du, goizak 10 eta 17 minutu, azaroak 18, gu 3, eta hemen diote, Goiurik dirudi sirenita. Bueno, bai, akaso bai. Esan dakoa entzuleok bigarren kafean zaretela, naiz irratian eta gu prest zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko ongietorri.
Bizaiak taldeari garantzuten porlanezko Lorea lan berria kaleratu dute duela hilabetetxo eta bihar izango ditugu bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan ezin egokiagoak, gaur aipatu ditugu reggae eta eskadoinoak eta giro hauetan gozo eta goxo ari dira euren diskonetan Zamaroa kantu ari garantzuten. Amaika dira amorez emateko arrazoiak. Amaika dira amore ez emateko arrazoiak alaxa besten dute eta guk amaika arrazoi dauzkagu gaur amore emanez eta zuei maite dutake elkar banatzeko. Eta maite duten elkar banatzen lanetan nolabait lehen errelebo eman behar duena Julen Goikoetxea arbe gozo. Gustora asko emango dugu. Arnaz luzean gainera. Ba, ikusiko dugu, akaso erritmoa bizitu eta zuei utziko dizuet esprinerako aukera. Ez dakit, zuei noiz gertatu ote zaizuen, nonbaitera gobiatzen zaituztenean, lehenengo aldiz, kaso, apur bat urduri edo joan zaitezketela. Kontua da, gure herrian, badagoela horrela internetaren inguruan, eta bere garaian blog komunitate bat eta izan zuen taldetxo bat, eta urtea daramatzate, urtean behin elkartu eta bazkaritxo bat egiten dute. Eta duela hilabete batzuk, behin dena esaten hasita parranda giroan egitako batek esan zian, urtean etorri behar duzu, zuri ere interesatuko zaizuan sortzen diren hizketaldiak eta bat eta beste, eta denak ezagutzen dituen, bazkari horretara joango ziren guztiak ezagutzen ditut, lehenagotik ere, baina denekin batera elkarrekin ez nintzen sekule egon da, banuen ala moduzko ez dakit errezeloa edo kezkarik ez da gutxegorik ere, baina talde horretan zenolako giroa sortzen ote zen, denak jende ezberdin eta horrela, eta joan nintzen, larun batean, eta egia esan oso ondo pasa nuez, asteko giro osona egon zen, eta bestetik asko ikasteko balio izan zidan, gaur egungo horietako bat, gainera lehen aipatu dizuet, bigarren kafean izan gero bere garaian, Inigo Balerdi, alegian etxeen izendegiarekin eta nola biteko lanketa bat egin duen laguna, eta horrelako gauzen inguruan, internetek software librearen inguruan, eskaintzen dituen baliabideak ezagutzeko balio izan zen, ibintzat ezagutzen ez nituen baliabide eta erramintak ezagutzeko aukera mantzidan, bazkaldu ere ederki egin genuen, Mondeju giroan eta ederki ibili ginen. Mondejua. Gauza ederra da. Mondejua, arkumea. Zigosea. Ikatxa tortilla, eta horrelako gauza jan geniten. Ziguna. Eta egun ederra izan zen, eta espero dut, hurrengo urtean ere joan alizatea, eta kontatuko dizuete, Mondejuak zer moduzkoa zeuden, hurrengo urtean ere. Nere maite duta nahiko simplea da. Igande arratsaldean iritsi nintzen, asteburu luzea Pirineo aldetan pasatzetik eta etxera iritsi xisko eginda nengoen, baina tartea ere topatu nuen, goizia martzen, arratsaldeko 7:30 edo, eta esan nuen, hausi da momentua, nire etxean aspiradora eta erratza pasatzeko. Eta viniloa jarri nuen volumen altuan, pasadenaren viniloan aukan antxe eskura, eta horixe jarri nuen, goibel arnazten dute, eta kriston pakea eman zidan etxean neukan mierda danak entzea. Asko zegoen? Asko, euskeraz esaten da nazka, ezta? Bai, hori da. Hoxe, nazka emate zuen, bai. Ondo inigo. Ez, pentsatzari nintzen, zerbait egon behar zuela, igande arratsalde asteburu horrela pasata gero itxera iritsi, eta igande arratsaldeko ordu horretan, garbiketa lanetan asterako, zerbaitek begian enbarazu egiten zizun. Ez, akaso zen atzo ipatu nuen konversazio lakaniano ura, iritsi nintzen hola pixiate aserre edo. Baina ez bereziki aspaldi behar nuela etxea garbitu eta... Atzo berriz aserre? Ez, hau igande arratsaleko kontu bat entzarinez. Eta bai behar nuen hola pixiate... Bai, kakaken du. Bakizu, atzo ikusi nuen gaur egungo hautsa ez dela garai bateko hautsaren berbera. Ara? Aldatu da, gure hautsa ere. Bai. Gure hautsak dauka gure arrasto tekstil kalidade txarrekoetatik. Begira. Bai, eta hor poliesterrak eta poliamidak eta bestelakoak agertzen direla. Garai batean artilla eta kotoiak presentzia gehiago zuten, baina gaur egun gure arropa ere erdi plastikozkoa omen da, eta hor sortzen zaizkigun, sortzen den hautsa, etxean sortzen den hautsa, kalidade txarreko hautsa da, ze gainera, kimiko guztiak
bereganatu eta xurgatzeko eta han pilatzeko gaitasuna du, zoritxarreko gaitasuna, eta beraz, bai, nonbait, gure bizimodu traketxauetan hautsa ere okerrera eraman dugu, eta beraz, hori jakinda berdin, baina nik hautsa kendu nahi nuen, begira jotzen zidalako, eta pixkat, entzuleak barkaia zuen, pentsatuko duzu orain zera, hemen izketan ari denau, zerri bat dela, bizimodu intentsua daramagu, eta bakarri bizigarenok, etxean lan asko egin behar ditugu, eta nik arropak pilatutan nituen, oie jarri nituen bere tokian, erratza pasatzeko nukan, baina ondo pasatzeko, ez pentsa hola, pasadatxo bat behar zuenik, Erratza pasata, gero aspiroa pasa nuen, da oraindik gero berriz ere erratza pasa behar izan nuen. Eta Goiuri ez izarani, azina zure maite duta? Begiran ere maite duta da, gaiak pilatzen zaizkidanean. Batzuetan gertatzen da, landu behar ditugula, gaiak irratian, utxuneak bete behar ditugula, erreportaia prestatu behar ditugula, eta batzuetan izaten da, sentsazioa geratu garela gai gabe. Ja hitzegin dugula, hitzegin beharreko guztiaz, eta ez dagoela nor elkarrizketatu, o ez dagoela zer ikertu, ez dagoela zer irakurri, eta gertatu zait azkeneko egunetan, gaiak pilatu zaizkidala. Esan dudala, honen inguruan hitzegin nahi dut irratian, honen inguruan hitzegin nahi dut irratian, honen inguruan hitzegin nahi dut irratian, beste honen inguruan hitzegin nahi dut irratian, eta badaukadala orain, zerrendatxo bat, esango nukain bat erreportaje egiteko moduan, ezta? Eta gustatuko litzaidakela gai hauen inguruan hitz egitea. Orduan, horrek asko postu egiten hau, ze pentsatzen dut. Jo, begira, zerrendatxo honek baten dit nolako lasaitasuna, ze beharko bagenu. Imaginatu gaur, izortzek azkeneko unean esaten digula. Aizue, hau eta hau gertatu zait. Eta ezin aizuekin egon. Bete behar dugu, izortzek utzitako utxune hori. Badauzkat, hainbat ideia. Eta badauzkat ideiak, eta horrek motibatzen hau bai gaiaren inguruan ikertzeko, motibatzen hau zuekin elkarbanatzeko, eta horrelako kontutxoak. Hemen Gorkak esan du, Goiurik sirenita dirudila, baina baita ere tokata bat erosi behar duela. Ostia, Gorka, hi ere aurreko mendeko haiz, Zer da tokata bat? Tokata bat da, 80ko hamarkadan disko irakurgailu bati nola deitzen zitzaion. Igual 80ko hamarkadan. Bai, tokata bat, tokadiskos bat. Bai, baino? Zenekin tokata. Bai, da pixkat... Tokata ifua. Jabestruz eta olako esaldiak erabiltzen ziren garaikoa pixkat. Esan duzu? Jabestruz ez duzu inoiz entzun? Ez. Hori pixan noventeroa dare, bai. Edo... Jabestruz. Nola bestea? Digamelon. Digamelon. Bat Stevie Wonderekin ez aldao. Effective Wonder. Effective Wonder. Oie denak... Kuñadismoa da pixkat hori, Bai, baina oie denak dira pixkat noventeroak. 80ko hamarkadakoak. Edo 2000koak. Hor. Aki andamios eta horrelako. Bai. Ki andamios eta... Bai, ¿Qué me estás container? Bai, horrelakoak. Eta hori denak nik uste mende mugakoak direla. 80ko hamarkadaren amaiera eta 2000ko hamarkada horren hasirakoak. Eta tokatare pixkat garai hortakoa da, Gorka. Baina zu ere garai hortakoa zara, Gorka. Zuk, Gorkak bizitza gehiago egingo zuen aurreko mendean ontan baino, akaso? Hortxe, Hortxe, biliko da. Gorka, non bizi izan zara gehiago gaur-gaurkoz? 21. mendean edo 20. Hoi jakin nahiko nukenik. Ikusiko duzue nire etxean daukadanean, nik ere garbitu beharko dut, nire horrexe pasatzen zait nahi dut museotara joan, antzokitara joan, eta gero, zera, komeriak. Irakurri lehenengo mezua, bai, Gorka, irakurri dugu, Goiurik sirenita dirudila. Lehen ere aipatu dugu. Porlanezko lorea disko ari gara aletzen bihar bisaiak taldea gurekin izango da, sehaska kanturik gabe amaitu eta bagoaz gaurko gure gonbidatu orkestera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Datozen minutuetan izpide izango dugun ekimenak ezagutu genuen unetik piztu zuen gure harreta. Igerik eta zeharkaldi bat. Senia eta Segura ibaiak lotuko zituena Valentzia herrialdea iparraldetik hegoalderaino zeharkatuz. Horrela esan da ehotzotzean, azken aldian gero eta sarriago entzuten ditugun kirol erronka bat gehiago dela pentsa dezake edonork, baina auker dabil uste hori duena. Gizatasunez eta aldarrikapenez beteriko istorio bat dago honen guztiaren atzean, eta beronen protagonista nagusienetakoa euskalduna dela jakinda, bigarren kafean ekimen honen ondigutzeko irrika sortu zaigu. Gema Sanginés da Nadante el País Valencia proiektuaren arima, eta berak kontatuko dizkigu xehetasun guztiak. Gema, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, egunon. Zer moduz? Ondo, bai, bueno, egun naiz, aritu naiz baintxe bertan zuez entzuten eta pizka bat hemen País Valencian sartzeko hautsak entzeari eta garbiketa egiteari hemen esaten da fer dissabte. Horrek esan nahi du larun bata egitea. Ara. Ohikoa delako, hori, larun bat goizean dedikatzea horri. Nik igande gauak eskaintzen dizkiot, Gema, baina kontzeptu antzekoa da. Bai. Askotan asteburuan egin behar izaten direlako horrelako lanak, bai. Gema, gauza asko dauzkagu zuri galdetzeko, gauza asko ezagutu nahi ditugulako, egitasmonen inguruan, baina gure gonbidatu guztiei, elkarrizketen hasieran bi galdera egiten dizkiegu, eta Goiurik azalduko dizu nola den mekanismo eta zeintzuk diren galdera horiek. Nik egingo ditut, bi galdera, baina zuk bakarra erantzun behar duzu, eta zuk aukeratuko duzu bietako zein erantzun. Galderak honakoak dira. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, zure gana. Eta zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo balu, edo esango balizu pelikula bat egingo duela, haitxen gaizkari naiz galdera egiten. Lehen da bizi bestea, formulatu behar duzu. Lehenengo esan behar dizut, bueno, berriz hasiko naiz. Zinema zuzendari bat, horreta esaten dizu. Zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baina ezin dut jaio zinenetik orain artekoa kontatu. Ze bestela, karo, pelikula luze izango litzake eta soilik kontatu ezaket zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ze etapa aukeratuko zenuken, pelikula batean islatuta ikusteko. Hori lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, nola imaginatzen duzun, nola irudikatzen duzun, edo behintzat nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Ordan, hortxe bi galderak, pelikularena eta hiletarena, eta esan bezala zuk aukeratu behar duzu bietako zein erantzun. Ia, eman di denbora gehiago pentsatzeari lehenengoari, hori, filmarena, ia. Zakit, alde batik esango nuke, hartuko nuke epe luze bat, eta agian izango zen, ama izan nintzenetik ona, bueno. Hori izango zen, 2005-etik bostetik onaino, edo. Eta hor sartuko nintzateke, ibilbide bat, bai País Valencian, bai Euskal Herrian, nire euskalduntze prozedura epe honetan izan zelako, eta hor barruan sartzen zen guztia. Bai amatasuna, euskaldun berri bezala jaia, bai Euskal Herria sakonago ezagutzen, euskal hiztunak ezagutzen ere, haien prozedurak, euskal lagunak, hori dana izan da oso elikagarria niretzat, oso polita. Dramak ez ezki gustatzen. Tira, Zoragarri, ez da, geratu da, erantzun da, eta orain bai, Gema, apur bat sartuko gara, sarreran guk nola baitere azaldu dugun egitasmonen inguruan, lehenik eta behin, jada rekuperatuta, jada indar berrituta, bai fisikoki eta bai emozionalki, abentura honetatik. Bai, izan dute resaka emozionala, baina fisikoki ez naiz nekatu gehiegi. Izan behar da, ez dala izan erronka oso potentea kirola aldetik, ez? Igerilariek entzutan badiate, jakingo dute egin duguna ez dala izan gauza hondirik. Baina bai izan dugu konstantzia bat eta bai izan dugu proiektu polita beste aldetik, ez? Lagunen aldetik, herrialdearen ezagutzaren aldetik, kostaldea, paisaiak, hori guztia. Ema, goazen hasierara, Nadan el País Valencia, nondik sortzen da, nolatan sortzen da egitasmo gauzatzeko ideia? Beno,
Ez da hasi orain, hasi zen orain dela 10 bat urte, igerilari bezala hasi nintzen orain dela 15 bat urte, hasi nintzela itsasoan igeri egiten, nire kabuz hasieran, gero taputu nituen pertsona batzuk hortik uretan, eta gero hasi nintzen entrenatzen pizka gehiago. Baina bai, orain dela 10 bat urte hasi nintzen pentsatzen ondo legoke hau egitea, eta lagun batzuekin, bat edo bestea, ez egon jende finkorik, hasi nintzen etapak egiten. Valentzia ondoan hortan orden bizi naiz ni, hori da Valentziatik 10 kilometrotara, orduan nire lekua igere egiteko Masalfazar ondartza zen, hori dago hori, kostaldian 10 kilometrotara Valentzia hiriburutik, eta hasi nintzen gora eta bera, kilometro batzuk egiten, azkenean bete nituen mapan 100 kilometro. Baina nahiko modo anarkiko batian. Eta gero, aurreko urtean erabaki nuen, hitz egin nuen legon batzuekin eta esan genuen, ia egiten dugun hau zintzo eta betetzen dugu kostaldi osoa. Ez dela arraza izango, eta ez genuen pentsatzen hori, kirol aldetik gogorra izango zela, baina bai agian, baita ere gure bizitza daukagu, beste hainbat ardura, eta ez zen arraza izango betetzea hau epe batien, ez, bagian, epe luzea izan da, baina azken finean nahiko zintzo izan gara iaia astebururo, etapa sortzen, etapa diseinatzen eta egiten. Esan diguzu hasieran Gema, nola baitere, igerian aritua denarentzat edo igeriari buruz zerbait dakienarentzat, fisikoki edo kirolikus puntutik ez dela sekulako erronka bat, zuk zeuk ere esan diguzu, resaka emozionala kasi handiagoa izan dela, ze proiektu honek aldarrikapenetik ere asko izan du. Bai, eske, hasieratik pentsatzen genuen, hori oso polita izango zela, eta esperientzia pilo bat eta jende pilo bat ezagutu dugu bidean. Adibidez, hasieran publikatzen genituen urrengo etapak Facebooken, talde handi batian, en Aguas Abiertas de Valencia, eta adibidez, agertu zen hortik Amerikar bat bere neskalagunarekin, bera mutilak igerilaria zen eta agortu zen hortik, eta hortik aurrera izan da adizkide on bat gurekin, eta bete du, eta etorri da estatu batuetatik etapa bat egitea, azken etapa egitea adibidez, eta halako gauza gertatu dira. Herrialdeko jende ezberdina ezagutu dugu ere, eta azken finean familia bat sortu dugu. Ez dakit erantzu dizudan. Bai, eta gainera zuk esan duzu ez, iragartzen zenituztela edo saren sozialetan jartzen zenutela ze etapa egingo zenuten, pixkanaka esan daiteke azten joan den elurbola moduko bat izan dela proiektu hau? Ez nuke esango hori. Nik esango nuke baita ere muga bat izan dela proiektua eta izan da izena bera. Baina izan da muga, baina baita ere izan da aterpea. Eta azalduko dut. Hemen, naiz eta ni etortzerakoan orain dela 2 hamarkada País Valencia kontzeptua oso zabala izan zen, kontsentsuzkoa izan zen ideologia ezberdinetan, gero bihurtu da hitz debekatua iaia. Orain esaten da Komunitatea Valenciana, hori Madrildik dekretutakoa izan da. Ez naiz hartuko politikoki zein asmoa izan zuten hori aldatzen, baina iritsi da 21. mendea 20. hamarkada eta oraintxe bertan País Valencia esatea markatzen zaitu modu batian. Eta markatzen zaitu ez dakit, independentista bezala, ez dakit, beste herrialdetik edo Espainiatik kanpo egon naiz duzula, ez naiz hartuko hor, baina horrek esan du hasieran sortu zituen zauri batzuk jendearen artean, igerilarien artean. Eta orduan, etorri direla edo hurbildu direna ez dituzte arroritxirik edo ez dituzte arazorik horrekin edo zuzenean
oso ados daude izenarekin eta maite dute, eta horrexegatik oso giro ona sortu da baita ere alde horretatik. Izan da filtro bat nola baitz. Hor, zentzu horretan, eta aipatzen duzunaren adibide modura, esaten ari zara, ez? Nola ere, batzuk hurbildu direla, gero, beste jende mota bat ere, akaso, bere aurre iritziengatik edo bere ideiengatik hurbildu gabe geratu dela, hor adibide zehaz jartze aldera, Masal Fasarren zalaparta sortu zen, Pais Valentzia izendapenaren erabilerarengatik, uste dut, ezta? Masal Fasarren bertan, hementxe bertan ez, hementxe gertatu zen gauza bat ere, bueno, azalduko du. Bai, azalduko zen. Bai, bueno, bueno, hemen gertatu zena izan zen, udaletik erabaki zuten babesa ematea hemendi pasatu genuenean, justu geunden proiektuaren erdian, pizka eta aurrerago, ez? Lehenengo erean edo. Eta bai, etorri zen kirol zinegotzia sortu zuen ekintza txiki bat, ongi etorria emateko, eta bai, agertu zen jendea, protestak egin zituztela, bai, hori egia da, bai. Baita ere, pertsona bat bere kabuz egin zituen ongi etorri poster batzuk guri emateko, eta erabili zuen udaleko ikurra, eta bai, jaso zuen, baita ere, ez dakit azkenean izuna jarri zioten, baina bai, sortu zen txalaparta pizka bat. Gema, okerrezpa gaude, 2000 zeharkaldiari, 84 etapa egin dizkiozue azkenean, 2024 hasieran hasi zineten proiektuarekin zehazmeak, esan duzu 10 urte badirela, baina nolabait ere zeharkaldia benetan 2024an hasi zen? Bai, benetan hasi zen 2024ko urtarrilaren azken asteburuan. Hori da. Hor, hasi ginen, ikutu genuen Leskases de Alkanarreko harri bat, eta sartu ginen uretan. Eta hori hasi ginen etapa motzak egiten, ze garai hartan hemen urak badaukate, Mediterraneoko urek badute inertzia termikoa. Bueno, hemen nabaritzen da gehiagian, ez da itsaso handia. Orduan, urtarrilan ura nahiko hotz badago, baina hotzena edo, bueno, martxoan izango zen, bai, martxoan normalian jaisten da 11-12 gradutara. Orduan, urtarrilan egin daitezke 4 kilometro hotza hondiri pasatu gabe, hitz egiten du nire izenean, badago ez pertsona batzuk egiten dituztela neopreno gabe, baina gu eroso egoteko, ba hori, 4 kilometro, ez badaukazu oso zulotuta neoprenoa, ondo, 4-5 kilometro, baina gehiago ja kostatzen da. Lehenengo etapak izan ziren motzagoak, gero ja egin ditugu beste batzuk luzeagoak. 2024 urtarrila, aipatu dugu Gema, hasi zineten, pixkanaka etapak egiten, baina gero deno dakigu, 2024ko urriaren amaieran zer gertatu zen Valentzian, danarekin, hortik aurrerakoak, nolakoak izan dira? Bai, beno hor moztu genuen, alde batetik dolumina, ez? Zegoen baita ere lagun batzuk hegoaldekoak zirela, Valentziako hegoaldekoak, eta orduan aritu ginen 3 bat aste han laguntzen, lokatzak kentzen, eta produktu farmazitikoak ere kentzen Albufera ondotik, oso larri izan zen. Eta gero, 3 aste pasata gero, hasi ginen berriro proiektua. Hor, itsasoa aurkitu genuen nahiko zikin, marroia, kainaberak, denetarik aurkitu genuen hortik, eta baita ere, modu, ez dakit, gauza xelebre gertatu zen, etapa batian agertu zitzaigula, zitzaizkigula pare bat helikoptero gure gainetik, horrela, gerrasko helikopteroa, maniobrak egiten horrela, bueltak ematen gu begiratzeko, azmatzen dut, pentsatzen agian gorpuskak ginela edo. Hori esan erraz egiten da, baina hotzikara sortzen du oraindik ere, horrek. Bai.
Ba, Gema, esan dugu, 84 etapa izan direla, dana tartean ere hartuta, duela hilabete inguru urrian uste dut amaitu dela, behin izan genuen dokumental gile baten berri, erreka batetik egin zuen dokumentala, eta esate zuen, ibaitik herriak eta inguruak ezberdin ikusten direla. Ez da zure kasuan, itxasotik Pais Valentzia beste ikuspuntu batetik ikustea lortu duzun, orain arte ezagutzen etzenuen Pais Valentzia bat ezagutote duzun proiektu honekin? Ez, ibaitik proiektua. Ez, gure behin esan zigun, dokumental gile batek, ibaitik grabatu zuela bere dokumental bat, eta balio izan ziola horren nolabait ere, ordura arte bere herriaz ez zuen irudi bat izateko, ibaitik modu ezberdinen ikusten direla gauzak, eta zure kasuan, zeharkaldia itxasoan eginda ez dakit, itxasoan aritu zaren denboran, eta proiektuaren bueltan ezagutu duzun jendearekin, orain arte ezagutzen etzen nuen Pais Valentzia bat ezagutzeko baliote izan dizun proiektuak. Bai, esango nuke argazkia zabalagoa daukadala orain, nik, alde batetik iparraldea ikusten dut, Virginiago edo, ez hain ikututa, bereziki iparra, binaroz, ikus ditzakegu, adibidez, orburuen landareak iristen direla itsasora, ez? Eta gero ikusten dugu, hegoaldeko orain arte, azken etapetan ikusi duguna, oso nola esaten da, ezabatuta dagoela herrialdea, ia guztiz ezabatuta. Hizkuntza aldetik adibidez, pertsonen aldetik ikusten dira, hori, turistodromoak ikusten dira, Guardamar, Torrebella, ni Torrebella geratu nahi sarrituta. Hori, enperatzen du ingelesa hizkuntza, kalean ikusten dituzun pertsonak dira, hori, entzuten duzu ingelesa, gehien batian errusiera entzuten da turistak. Turistak eta bertan bizi diren iparraldeko biztanleak, ez da? Eta lurralekin zerikusirik ez daukaten pertsonak. Eta gu gure ezaugarri bat da hizkuntza mantentzen dugula katalana leku guztietan, eta arraroa eginda, ez gatazkatzua, baina bai arraroa egin zaigu egoera batzuetan hizkuntza mantentzea. Beraz, askotan Euskal Herrian arnasguneak eta aipatzen ditugu, ikusten ari gara, Pais Valentziakoen balekutan ere badagoela, arnasgune horien beharra edo, Gema? Hori da, bai. Eta badago, Alakantaldian adibidez, Alakanten ez dakizuen, baina kopiatzen ari dira baita ere Euskal Herriko keinu txar batzuk, ez? Nola Nafarroan moztuta dago mapa hizkuntzaren eskubideen aldetik, ez? Euskaldun zonaldea, erdikoa eta eskubiderik ez daukaten hegoaldekoak. Alakanten bertan kopiatu dute eredu hori, eta orain dela gutxi erabaki dute udalan ez dala katalana edo valentziera, ez dala hizkuntza oraindik aurrera. Orduan, katalanen edo valentzien eskubideak oraintxe bertan agortuta daude nolabait. Baina horrek, zorionez, eta beti parte hori entzun behar da ere, piztu du ere, biztanleen edo hiztunen zormena eta borroka egiteko gogoa ere, ez daude lotan, aktibatuta daude. Zentzu horretan, ari nintzen pentsatzen akaso, Nadantel Pais Valentzia ekimen honek horretarako ere balio izan duela, alde batetik Pais Valentzian bertan dauden errealitate ezberdinak ezagutzeko, eta akaso orain esaten ari zinera, hainbat lekutan lozorroan zegoen kontzientziazio hori ere nolabait pizteko balio izango zuen akaso? Agian bai, gure ideia ez zen gauzak esplizitoki esatea, askotan, ni pentsatzen dudana da akzioak hitzak baino asko saltuago hitz egiten dutela. Orduan,
hitz egiten duzunean entzun nahi ez duenari, bordun ez du ezertarako balioko, baina mantentzen bazaizu jarrera tinko batekin eta erakusten baduzu lotsari gabe edo konplexuri gabe, horrek egiten du eragin handiago. Eta hortaz, hiztunak edo hiztuna gutxitua direnak ikusten dute modu bikario batian ez dagoela gatazka, naiz eta aurreratu naiz eta pentsatu baietz, aurreitsiagatik, ez dago, eta bestaldetik sortzen dira adibidez elkarrizketa elebidunak eta baita ere ikusten da ez dagoela gatazka, komunika gaitezkela bat katalanez, bat gaztelaniaz arazori gabe, ez? Ez baduzu ideologi konkretu bat, ez da gatazkarik sortuko, ez? Eta modu horretan bai, ez dakit, eragin handia izan duen, baina behintzat eredu txiki bat izan gara. Bai. Inurri lana, esaten ari zaren bezala, behin da berriz, gauzak egiten jarraitu, eta lan nekazin horrek ematen dituela, azkenerako fruituak. Gema, pixkanaka amaitzen ere joan behar dugu, amaitu horretik ordea, galdera bat egin nahi dizugu, pentsatzen dut, orain proiektu honen liserik eta lanean hariko zaretela, nola joan den, balorazioak, utzi dituen ondorioak, hausnarketak egiten, aurrera begira, zentzu honetan edo bideo honetako beste egitasmorik baik buruan? Beno, alde batetik, ez dakite azkenean egingo dudan, baina hasi nintzen kuaderne bitakola, ez dakite euskaraz nola esaten den, baina hasi nintzen idazten eta besetako. Bitakora kuadernoa esango duke, bai, uste dut hori erabiltzen dela. Horrekin hasi nintzen, hasieratik orain dela urte bat, baina, bueno, oraindik asko falta da, baina ez dakit zerbait sortuko den, zerbait interesgarria eta polita sortzen bada agian, aterako zen. Navigazio egunkari omen da kontzeptu zuzena euskeraz. Bai. Bitakola hitza garrantzia dauka, ez? Baina bai, navigazioa, baina bitakola sortzen da lekutik, latinetik lekua, non zegoen kokatuta kuaderno hori, esaten zen bitakora eta bai. Beno, hori da ideia bat eta bestaldetik hasi gara Valentziako mendiak igotzen, baita ere. Bat egin niko ez, eta orain beste kirola ere, bai. Bai, hasi ginen aurreko igandean, eta igo nahi ditugu, udaberria baino lehen, lehenengo 30 txontxorrak. Begira? Kuriosoa? Zango duke? Bueno, gero nahi dugu bizikletaz egin, eta horrela. Horrek ere atzean badu, aldarrikapenetik orain arte egindakoaren bidearen jarraipen modura izan nahi du, egitasmoak? Beno, bai, nahi duguna da elkarrekin mantentzea eredu hau, desestresant, eta bizitza gozatzeko modukoa, baita ere gure ideiei uko ez egiten, komunitatea mantentzen eta onditzen alba da, hori da ideia. Uste dut, Gema, nadante el País Valenciaren inguruan izan dugu lehen harremanaren ostean, gehiago ere izango direla, ze orain martxan jarri duzuen egitasmo hori ere interesgarria egiten zaigu, gaurkoak honetan utziko ditugu, Gema Sanginés, eskerrik asko, bigarren kafean izatagatik, eta esandakoa, esku hartzen dituzuen beste egitasmoak lantzen zoazten neurrien ere, izango dugu berriz ere, elkarren berri. Eskerrik asko. Bale, mil esker, oso gustora egon naiz. Agur. Agur. Entzuleok, goizeko 10:53 minutu ditugu, Gema Sanginés agurtu berri dugu, baina aurrera egingo dugu segituan, gure urrengo kolaboratzailea aurkezteko, eta kantuak berak kokatuko gaitu segituan haren peskizan. Stiff as a board, electric weather, above and below, light as a feather, stiff as a board, electric weather, above and below.
Zientziaren leioa azken aldi zabaldu genuenean, gure irakasle partikularra Madrid aldean zebilen, sari bat jasotzen. Gaurkoan ikasgelara itzuli eta beste gai interesgarri batzuk izango ditugu hizpide Izortze Santin Gomez, Euskal Herriko Unibertsitateko doktore eta ikerlariarekin. Generoa, adina, koditxertoak eta beste ertz batzuren inguruan ariko gara, eta apunteak hartzeko prest gaudenez, bai ezta, Goiuri Inigo? Kodernua prest, bai. Bitakora daukago prest edo. Navigazio liburuxka, ez, gaizki esan dut, nola esan dut, guantxe bertan. Navigazio, ez da nola esan dut. Aldizkaria, ez. Navigazio egunkaria. Oporra behar ditugu. Navigazio egunkaria. Ba horixe, kuadernoa prest daukagunez, irakaslea gurtzea besterik etzaigu geratzen. Izortze Santin Gomez, egun honetan ongi etorri. Ui, ez dugu Izortze entzuten, eta gainera entzuten duguna, arraro entzuten dugu. Segituan saiatuko gara konpontzen. Entzuten hau bai? Entzuten dugu Izortze Santin, eta horren bestean... Izbitu zait, nola bestiak egiten duen aldaketa, izorratu egin zaigula gure makina, gure trastea. Eta bapotan ritmoak endu diola abestiari, baina abestia da horrelakoa. Izortze Santin oso, almen handiko pertsona da, baina... berezitik gure uinakola dantzan jartzeko, ez da egiten besterako. Izortze Santin, egun honetan gitarri. Kaix, egun ondan hori. Ondo altzabiltza? Bai, ongi entzuten zaitu orain, ez da? Bai, zoragarri entzuten zaitu, eta nolabait gaien murgiltzeko moduan izango gara, ze bai, Jurenek esan du, aurrekoan sari bat jasotzen zinela, eta gaur azterketa bat dugula aurretik, gu hemen presa gaude boligrafoarekin, apunteak hartzeko. Askorako emango du gorkoak, zai izango da? Izortze. Bueno, erresa izango da, dobeintza saiatuko naiz erresa saltzen. Ados, lehenengoa genio errakalaren inguruan kokatu behar gaitu, eta nolabait gai honek, emakumeen segurtasun ezaren inguruan, naturan emakumezkoen segurtasun ezaren inguruan, agertutako publikazio batetik abiatuko gara, Izortze? Ba, hori da, ez dakizuen, baino 2024 urtean, sare sozialetan galdera bat biderala egin zen, ez? Zuten, basoan hartza edo izun bat aurkitzea nahiaguko zenuke, ez? Eta emakume gehienek esaten zuten hartza nahiago zutela, ez? Beraien arriskuarekiko pertzepzioa nolabait, faktore sozialekin erlazionatuta egongo lirateke, ez? Eta, ikerketa honetan, pixka bat hori aztertu nahi izan dute. Zergatik da garrantzitsua aztertzea? Azken finean, berdeguneetatik ibiltzea, naturarekin erlazioa izatea, oso garrantzitsua da osasunerako, ez? Azken finean, estresa gutxiagotzeko, jarduera fisikoa sustatzen da, buruko osasuna hobetzen du, gaixotasun kronikoen arriskua txikiagotzen du. Eta orduan, emakumeak horrelako ingurune berdeetan arriskua ikusten baldin badugu, horietara joateko joera gutxiago daukagu, eta horrek logikoki gore osasunean eragina izango du, ez? Orduan horregatik, hori kontuan izanik, Inglaterran egin zuten ikerketa bat, eta egin zuten izan zen, emakume eta gizonezkoi naturarekin erlazionatutako argazkiak erakutsi, ez? Bat zere parkeak landaredi dentsitate ezberdinetakoak, ez? Oso itxiak edo oso irekiak zirenak. Eta gero baita ere, mehatxu potentzialen argazkiak. Eta mehatxu potentzialen argazkien artean, zauden alde batetik bizitza basatiarekin erlazionaturikoak, esan dezagun, animali basatiak eta gero gehiago arrisku sozialak, ez? Pertsonak aurkitzea, gizonezkoak aurkitzea, eta bari. Eta
emaitzak oso interesgarriak direla iruditzen zait, ez? Alde batetik ikusi zutelako emakumeak beldur gehiago izaten dutela landaredi dentsitate oso altuko leku naturaletan, esan dezagun, oso itxiak diren basoetan edo parkeetan. Bestalde, beldur gehiago izaten dutela arrisku sozialak aurrean izaten dituztenean, arazo baten beldur izaten direlako edo garelako, eta gutxiago arrisku fisikoak animali basati baten aurrean, ez? Eta gero gainera, naturarekiko dugun pertzepzio horrek eragina dauka gero gure joeretan, ez? Normalean, beldur horiek ditugunez, gutxiago joaten gara mota honetako gune naturaletara edo berdegunetara. Eta, hori oso garrantzitsua da, lehen esan duan bezala, hor osasun publikoan genero arrakala bat eragiten duelako, ez? Azken finean, zegu ez bagara leku natural horietara joaten beldur garelako, esan bezala, gure bizi kalitatean eta gure osasunean efektu zuzena egongo da, esan dezagun. Hortxe ditugu lehen hausnarketak, segituan jarraituko dugu, honen inguruan hausnartzen, baino azken ordukoari leku ere egin behar diogu, eta Bilboko Estudio Zentraletara egingo dugu salto, Itxaso Leon lankidea, bertan dugu, eta Itxaso, egunon? Kaixo egunon, azken orduko honen baitan kontatu behar dugu frankismoaren azken fusilatuen senideek EH Bilduk larunbat honetarako Bilbon deitu duen manifestazioan parte hartuko dutela, Arnaldo Otegi EH Bilduko idazkari nagusiak sareetan iragarri duenez. Otegik eskatu du Juan Paredes, Manot, Txikiri eta Angel Otaegiri duela 50 urte frankismoaren amaieran fusilatuak frapeko Humberto Baena, Ramon García Sanz eta Jose Luis Sánchez Bravo aktibistekin batera errekonozimendua eta errespetua erakusteko datorren larunbaterako Bilbon deitu den manifestazioan. Badakizutenez, larunbat honetan, 22an, Bilboko kaleetan manifestazio nazional bat burutuko dugu. Eta gonbidapen berezitu bat egin nahi dizuet guztiei. Orain dela 50 urte, 3 greba orokor egin zituen Euskal Herriak fusilamenduen kontra. Oraingo honetan gurekin egongo dira fusilatu haien sendiak. Eta uste du merezi dula Bilbon egotea, beste gauza askorengatik. Baina bat, beraiekiko errespetua eta rekonozimendua adierazteko. Sare sozialetan zabaldutako bideo horren bidez, Txiki Otaegi eta frapeko fusilatuen senideek askatasuna izea lelopean Bizkaiko hiriburuan antolatutako manifestazioan parte hartuko dutela iragarri du. Gurekin egongo dira eta eskatu nahi dizuet guztiak Bilbon gurekin egotea, beraiekiko errespetua eta onespena adierazteko. Eta ziurtatu du Otegik ez dela nostalgia ariketa bat egingo, oroitzapen ariketa bat baizik. Eta baita ere, etorkizunari begira, esperantzaren aldeko apustu bat. Horregatik gonbidatu nahi dizuet guztiei, gurekin egoteko Bilbon datorren larunbatean. Beste kontu bat, gogorekarreko dugu gaur ezagutu dugun albiste bat, gizon bat atxilotu dutela Angelun, bikotekidea eta haren anaia harrapatzeagatik. Emakumea egoera kritikoan eraman zuten igandean Baionako ospitalera eta hobera egindu dagoeneko. Southwestek jakinarazi duenez, gertaera igandean bertan izan zen, arratsaldeko 5etan Charles Carrereko biribilgunean. Furgoneta batek 2 pertsona harrapatu zituen. Emakumea larri ebakuatu zuten, traumatismo kraneoentzefalikoa eta umero haustura zituela eta hobera egin zuen ostera esan bezala. Anaiak zauri arinak zituen, aurpegiko eta masailezurreko lesioekin, eta dirudienez, harrapaketaren egileak, biktimaren bikotekideak indarkeriaz eta nahita erasotu zituen 2 pertsonak oinezkoen pasabide bat zeharkatzen ari zirela. Fiskaltzak baieztatu egin du indarkeria matxistagatik aurrekariak dituen gizona atxilotu dutela eta hilketa saiakera egotzi dio. Bestalde, auto baten gidaria hilda astelehen honetan Nazional 104 errepidean Matauku kontzejuan Gasteizen segurtasun sailak jakinarazi zuenez, istripua atzoko arratsaldeko 5:00 aldera gertatu zen 2 ibilgailuek aurrez aurre talka egin zutenean. Eta oraintxe errepidetara begira, esan dezakegu duela minutu batzuk autopilaketan nabarmenak sortu direla Irunen eta Baionako noranzkoan, baina dagoeneko arindu direla ematen du, eta besterik ez oraingo, 12etan jarraituko dugu honen eta gehiagoren berri ematen. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera jarraituko dugu, eta noski, Izortze Santinekin ari ginen gaurko nolabait gaitegiko lehen ikerketa edo lehen publikazio horretan, zergatik naturan emakumeek segurtasun eza sentitzen duten, eta artikuluari begira, edo nolabait artikuluaren laburpanari begira Izortze agertzen dira,
nolabait espazio berde horietan, berdegune horietan edo espazio naturaletan emakumearen segurtasuna bermatzeko edo hobetzeko zer egin daitekeen, nolabait eurei helduko diegu, naiz eta jakina ere baden, nolabait berdegunea baino kultura dela hemen aldatu behar dena segurtasun hori bermatzeko, baina tira, gure espazio ilunetan argia jartzeak nolabait hiriguneetan segurtasun espazioak edo nolabait bermatu dituen bezalaxe naturguneetan ere badago, diseinu aldetik edo espazio berde hoien zainketatik ere, nola egin espazioiek seguruago izatea, ez? Bai, hori da, ez? Artikuluan bertan esaten dute, ez? Garrantzitsua izan daitekela, paisaia diseinatzea eta mantentzea azken finean landare dentsitate hori oso handia izateko, baina zuk aipatu duzun bezala emakumeok ez diogu beldurra zuhaitzei, baizik eta zuhaitz horien atzean egon daitekenari, ez? Eta horretarako, betiko kontua da, jazarpena eta indarkeria matxista heldu behartzaio, kontzientziazioa, aldaketa kultura sakonak bultzatu, ez da zuhaitz horiek nola jartzen ditugun, baizik eta gune horietara joaten garen pertsonak zenolako jarrerarekin joaten garen, ez? Eta orduan, noski gauzak egin daitezkela hobetzeko, eta nik uste dut herri askotan Barakaldon bertan orain apoari heltzen ari diete, udaletzetik, eta nik uste dut ikuspegi feminista batetik, ez? Landu behar diela apoiek eta horrelako ikerketa kontuan izan, emakumeentzako ere berdegune horiek seguruagoak izateko nolabait. Ez du inoiz erre, baino kontuz lurrera izuri gabe. Ez du inoiz erre, garaikide ada egiten duzu. Tira, nolabait, lehenengo gai horri heldu diogula eta garbi dagoela, ez? Nolabait ikerketaren soluzioen artean aipatzen bada ere, dentsitate gehiegizkoak segurtasun hori ukatu egiten duela, nolabait lanketa kulturala eta soziala dela erabat, eta uste dute ondo azaldu duela Izortze Santinek. Baina badamen beste gai bat, Nature Aging aldizkarian argitaratutako ikerketa batek dio, eleaniztasunak zahartze azkarraren kontra babesten duela, Izortze. Eta ze polita ikerketa, ikusipean pia gustatu zitzaidan. Ez da bakarrik eleaniztasuna balore kulturala eta komunikatiboa daukala, baina orain ere badakigu ikerketa honeri esker osasunaren determinante badela, ez? Eta, iruditzen zait oso interesgarria. Oso aldizkari on batean argitaratu dute, Europako 27 herrialdeatan egindako ikerketa da, 86.000 pertsona baino gehiago aztertu dituzte, 51 eta 80 urte bitartekoak, ez? Eta hola modu oso errezean azalduta, zer da ikusi dutena? Hizkuntza bat baino gehiago erabiltzeak zahartze azkarrarekin erlazionatutako endekapena moteltzen duela. Amate dituzte probabilitate datu batzuk. Hizkuntz bakarra hitz egiten duten pertsonek 2,11 probabilitate gehiago daukate endekapen azkarra izateko. Eta gutxienez bi hizkuntz hitz egiten dutenak 2,17 probabilitate gutxiago zahartze azkar edo bizkor hori izateko, ez? Datuak hor daude, nik uste dut oso interesgarria dela egia esan. Eta hortik gora Izortze, bi hizkuntzekin 2,17 aldiz probabilitate gutxiago eta baina hirugarren hizkuntzak, laugarrenak nolabait jarraitzen du hori atzeratzen edota, gure osasun neuronalean eragiten, ezta? Bai, da akumulatiboa bezala esan dezagun, ez? Zenbat eta hizkuntz gehiago jakin, zahartzerari lotutako endekapen kognitibo kontrako babesa are eta handiagoa da, ez? Orduan, ikerketa honetan ere ondorio horiek ateratzeaz gain, proposamen batzuk egiten dituzten, ikuste dut oso logikoak diena, ez? Azkenean beti hitz egiten da zahartze aktiboaz, ez? Ze garrantzitsua den zahartze aktiboa sustatzea, ez? Osasun publikorako, eta orduan beraiek esatu dute, eleaniztasuna izan daitekela izuzenez, zahartze osasungarri hori sustatzeko beste lanabez bat, ez? Eta orduan, osasun publikoko politiketan agian sartu daitekela hizkuntzen ikasketa lanabez gisa. Zerbait merkea dena, erresa, ez? Eta oso produktiboa izan daitekena, ertz askoetatik begiratuta gainera.
eta giro sozial ikaragarri ona sortzen duena, nik aita daukat oraintxe euskaltegian 70 piku urterekin, eta hor geratzen dira, gero kafetxo hartzeko, eta auta beste, eta kontatzen dizkizu baten eta bestearen gauzak, eta gustora aritzen dira. Beraz, bada zaintza forma nolabait kompleto bat, batetik neuronalki egiten duelako eragin hori, baina baita, harreman sozialetan ere eragiten duelako, batez ere aukera baldin baduzu, hizkuntza berri bat ikasteko giro kolektiboan eta ez interneteko aplikazio baten bitartez, eta uste dut hor euskaltegietan lan oso egiten dela. Eta Bereziki gainera adin oso desberdinetako jendea elkartzen delako. bai, hori da, oso belaunaldi artekotasun hori, esperientzia da. gu ohituta gaude berez ikasten dugunean gure adineko jendearekin ikastera, ez? Eskolan beti adineko jendea, institutuan, unibertsitatean orokorrean ere, zure adineko jendearekin euskaltegian, arraroa izango da urte bereko 5 pertsona elkartzea. Batek izango ditu 75, besteak 18, besteak 32. Egia da, aipatu duzunean unibertsitatekoa, etorri zait burura, nire aitak euskaltegira apuntatu horretik, unibertsitatean antropologiako gradua egin zuela, eta bere ikaskidek 18 urte zituzten, 18-22 tarte horretan, eta berak 75, 70, eta juten ziena, etxona Felixen. Zera? Berak erosten zian alkola. Hemezortzirik. Ez duten behar. Baina, ostra, gomendio eski asko joten zizkion, eta izu eski hau pasatze zait, eta ze uste duzu irakaslearekin hitzein beharko nuke, nola egin, eta hori izaten zen pixkat. Nere lagun bat, Carmen, bera Sevillakoa da, eta bere amak ere, unibertsitateko ikasketak egin zituen, heldua zenean, eta amari Erasmus egitera egokitu zitzaion, amak 50 bat urte zituenean, eta amak Erroman Erasmusa egin behartzuela aprobetxatuta, familia osoa joan zen 6 hilabetetarako Erromara bizitzera. Ze ona. Bai, nireitak buruan eukizuen, baina gero beste arrazoi familiarrak tarteko, ukatu egin zuen hor pixkat kanpoan aritze hori, baina bai, beraz, hizkuntza ikasteko gomendio hemen, beste gauza batzuen artean, honek albidetu duelako nireitak bigarren kafea ulertu alizatea. Ez dela gutxi, baina pentsa, nik hori gertatzen ari zela, nolabait, hizkuntza bat ikasten adimatekin hasten den jende horrei guztiari, zenolako mesedea egiten dion, eta nolabait, zientifikoki ikusi dugu, Nature Aging aldizkarien argitaratutako ikerketa honek hori plazaratzen duela, eta hori azaltzen duela. Eta nolabait hornek ere izortze, jokatzen gaitu euskaldunok, normalean, elebidun edo behintzat 3 hizkuntzetan aritzen gara, ez? Hortik gora ere bai, baina uste dute gure entzule gehientsuenek euskera eta gaztelera, edo euskera eta frantzesa, baldin eta iparraldetik edo hegoaldetik entzuten gaitu zuen, eta hortik garatago ingelesaren normalean gure bizitzan nahiko txertatuta dagoela, beraz, zahartzaro neuronal honeko gizartea izango garela dirudi, ez da? Hori dirudi, ez? Eta nik uste dut, hau badela arrazoi bat, ere, bakarri gaztelera hitz egiten duten pertsonei, edo frantsesa hitz egiten duten pertsonei, beste arrazoi bat daukate euskera ikasteko, ez? Zahartze prozesu hobe bat izate aldera, hemendik ere animatzen ditugu, beste arrazoi bat izaten dutela horretarako. Ados, hause gaurko bigarren gaia nolabait esateko, Nature Aging aldizkariarekin, eleaniztasunak zahartze azkarraren kontra babesten gaituela baieztatu izan dugu, baina badaukagu oraindik aurrera egiteko beste gai bat, akaso korapilatxua, COVID txertoak izan duelako, bere kritika espazioa eta bere polemika, baina COVID txertoak biziraupen handitzen duela minbizia duten pazienten artean. Nature aldizkariak hau publikatu berri du, izortze? Bai, COVID txertoek bizitza pila bat salbatu dituztela, askotan azaldu dugu, baina hemen beste zerbait egiten dutela jakin dugu berriki, ez? Badaude minbizi mota batzuk tratatzen diela inhibitzaile batzuekin. Checkpoint inhibitor deitzen direneko inhibitzaile batzuekin. Bai, azalduko dizuet oso laburki hori zer da, bale? Zuek badakizue sistema immuneak gorputz arrotzak ezagutzen dituztela, eta modu horretan defendatzen gaituzte, baina minbizi zelulak ere ezagutzeko gaitasuna dauka sistema immuneak eta minbizi zelulak erasotzeko. Horregatik askotan minbizia kontrolatuta dago, edo minbizia ez da garatzen zelula bat anormalki portatzen denean. Zer da kontua?
tumore zelulek daukatela ebasio sistemak, bai? Eta batzutan, beraien mintzetan, zelula horien mintzetan, adierazten dituzten molekula batzuk inhibitzen dutena sistema immunea, ez? Orduan, sistema immunea iristen da tumore horretara, molekula horiek ezagutu eta esatzen du, zelula hau ez da txarra, bai? Eta modu horretan, tumorea hasten jarraitzen da, bai? Orduan, horiek egiteko, inhibitzaile batzuk erabiltzen dira tratamendu gisa, bai? Zer da ikusi dana? Tratamendu hau jasotzen duten, minbizia duten pertsona batzuetan, COVID txertoak tratamenduaren eraginkortasuna handitzen duela, ez? Eta horrek eragiten duela biziraupena handiagoa izatea. Hola, printzipioz, titulara irakurtzen dugunean, pentsa dezakegu, pertsona hauek daudela igual, sistema immunea holduta daukatela, ez? Minbiziaren kontra ari delako, COVID txertoak babesten du, pertsona horiek pneumonia bat ez garatzeko. Ez dauka zer ikusi. Ez gara hortaz hitz egiten ari. COVID txertoak nolabait hiperaktibatzen du sistema immunea tumori zelula horien kontra egiteko. Inkluso tumorean bertan dauden sistema immuneko zelula horiek nolabait aktibatzen dira tumorearen kontra egiteko. Bai? Eta datuak, emaitzak, ikusi dituzten datuak oso zangarria dira, ez? Biriki minbizian adibidez, txertoa jaso zutenak mediaz 37 hilabete bizi irauten zuten, eta jaso zutenak 21 hilabete. Bai? Eta melanoma metastasikoa zeukaten gaixoetan, ezin izan dituzte biziraupen konparaketak egin, ikerketa itxi zutenerako, oraindik ere txertoa jaso zutena bizirik zeudelako. Orduan, ikusi da, kasu horietan biziraupena are handiagoa dela, ez? Orduan, jakin badakigu txerto hauek funtzionatzen dutela COVID-19aren kontra, baino gainera, bestelako gaixotasun batzuetan ere, onuragarriak izan daitezkela. Ze ona, ikerketa honekin amaituko dugu gaurkoa, baina hortxeari garantzuleok, COVID txertoak, biziraupen handitzen duela, minbizia duten pazienten artean, eta izortzeko oraintxe ondo azpimarratu duen bezala, ez dela nolabait albo onura bat, ez? Gaixotasun, gripe, edo COVID, edo pneumonia, edo bestelako arazo infekziosoetatik babesten duelako pazientea, baizik eta COVID-ak berak babes hortarako eragiten duena gorputzean, eta sistema immunologikoan horrek laguntzen duela zelula kanzeroso horien aurka borrokatzen, eta nolabait biziraupena handitzen. Izortze, ikerketa honen peskizan, badakigu zer jarri dituen, zen momentutan ikerlari talde bat konturatzen dan ontaz, badago zerbait COVID txertuaren printzipioan hasiratik akaso honekin lotu zitekena eta horregatik hasi direna ikertzen, edo gerora zerbait kontuarazitakoa da? Gerora konturatu izan dira, historia klinikoak aztertzen hasi direnean. Bai ikusi dutela, erlazio hau ez dagoela bestelako txerto batzuekin, bai? Adibidez, gripearen txertoarekin ere antzeko ikerketa bat egin dute, baina gripearen txertoa ez dago RNA mesularian oinarrituta. Bai, eta kasu horretan ez dute efektu onuragarririk ikusi. Orduan, ari dira aztertzen zer erlazio egon daiteke RNA mesularia txertoen eta onura honen artean, bai? Ze normalean bakarrik txerto hauekin ikusi dute efektua. Ados, uste dut ondo argituta geratu zaigula. Hauexek entzuleok gaur Izortze Santinekin, hain zuzen ere Euskal Herriko Unibertsitateko doktore eta ikerlariarekin aztertzeko genituen gaiak. Izortze, eskerrik asko eta aste batzutan jarraituko dugu azterketak egiten, ez dakit Julengo Juri apunteak ondo hartu dituzuen. Zoragarri. Bai. Orain garbira pasatzea falta. Gure navigazio egunkarien. Epa! Garbira pasata, perfecto. Izortze Santin Gomez, mila esker eta laizter arte. Bai, eskerrik asko zuei, agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
zurda luzeak aize kontra 10.000 urte dela sitako trostari jarraitzen taupada. Behorraren trostarekin batera egin dugu aurrera ariketa progresoaren izenean, atzean utzi dugun arte, utsegin diogu gehien zaindu behar genuenari. Eta orain zer? Alaxe dio Anarik, duela 19 minutu kaleratu duen diskonen aurkezpen gutunean. Gizazarata diskoa zuzenean aurkezteko biraren amaieran dira, eta bezperan plazaratu du Anarik txikizio hau dena kanta. Ahotsa, gitarra akustikoa, eta Felix Buffen soinu paisaiekin Rudigerrek gehitu dizkio teklatuak eta gitarra elektrikoak ekoizpena. Eta hementxe, Short Breaker Studiosen grabatu berri den kantua txikizio hau dena, behelainotan, mendilarretan, zurda luzeak aize kontra, 10.000 urte dela hasitako trostari jarraitzen. Ageri dute jabego pribatuen mugabasati eta kapitalisten berri izan. Izan baduzula ederra zara, zaharra zara, munduan 3 hilbete baino ez daramazun arren. Larreta erreken gauzargori egun ta egun lehorren artitzar zarra ikusten uzten ez dizun zabor espazialarena edo zuk ezagutzen ez dituzun arren hemendik urrun lurmentzen ari diren izebergena azaldu albani Euskal Herria Palestina bufanda Euskal Selekzioak Palestinarekin azaroaren 15ean jokatuko duen partidarako bufanda eskatu Egiko trenak beina biatu eta geratzen ezakigun txikizio hau dena ederra zara, zaharra zara, baina zu inorketzaitu maite ederra zara, zaharra zara, baina jendeak dirua maite du. Horrelaxe, zaplasteko bat bezala sartzen da Anariren txikizio hau dena esan da bezala, biraren azken kontzertu atarian, biraren agurraren atarian, kaleratutako kantu hau, Bandcampen entzun gai da dagoeneko, gaur goizeko 11:00 duela minutu gutxi argitaratuta, eta iritsi berri zaiguna, Anari Alberdi eta Rudiger hemen elkarlanean, kantu ederre honetan. Entzuleo, kamaregikak eta 24 minutu izango ditugu segituan, aurrera egingo dugu, eta laister, gure hurrengo gonbidatuak orkesten jarraituko dugu.
Egunon, ongi etorri naiz irratirak. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du Naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabalkigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkerren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur aziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai, arditzen ari dela gazteen artean oro ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera, goizeko 6tatik 10:00. Naiz irratia. Larunbat eta igande goizetan gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak Naiz irratian. Kondenatuz plazara makurtzen naiz. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi eta 2 orduz Euskal klasikorik onenak. Hauxe da egun motela. Hauxe da egun motela. Naiz irratian Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Keep calm and bigarren kafea. Harri txiki batzuk biltzen ditu nire esku aurrak, poltsiko txikienean ere kabitzen diren horiek. Azkenean, telegarraioak espazioan zeharreko bidaiak egiteko aukera emateaz gain, denboran zeharrekoak burutzeko egokiera ekarri zuen oro bat, eta horrek esan nahi du iragana orainaldia bezala ezin dela finkotzat eman. Ez altzarete ohartu, denbora gero eta gehiago azeleratzen doala, gero eta gehiago kostatzen zaigula bereiztea zer den erreala eta zer simulakroa, zer den historia eta zer den memoria, denbora bidaiak iragana eta orainaldia eta etorkizuna etengabe aldatzen ari baitira. Hasieran tentuz egingo dira bidaiok eta horregatik aldaketak ez dira horren nabarmenak izango, baina horrek ez du luze iraungo. Badakizue nolakoak garen gizakiok, jostailu berri bat eskuratzen dugunean.
Ondokoaren puntak elkartuta. Bihar, atzo, gaur bihar irakurtaldi musikaldua eskiniko du Iban Zalduak Ibilbedi taldearekin. Ez atzo eta ez bihar, gaur, Victoria Eugenia Klubean, Literaktum letran jaialdiaren baitan. Ez dakit Lady Eleanor eta William Terry handik ibiliko ote diren ala ez, baina Iban Zaldua hemen daukagu telefonoaren beste aldean. Egunon, Iban? Egunon. Nora egingo zenukezuk bidaia iraganera edo etorkizunera edo, bueno, horrela denboran zehar garraiatzeko aukera izan ezkero? Galdera ona da, ez dut gehiegi pentsatu, ze garai gustatuko litzaidaken bisitatzea, ez. Igual hori, ni historia ekonomikoko irakaslea naiz eta orduan pentsatuta, igual joan nintzatek hainbestetan tokatzen zaidan esplikatzea, industria iraultzaren garaira, Inglaterrara, edo alako ez gauzetara ikusteko zein oker gauden esplikatzen ditugun gauzetan batez ere. Bueno, nik irakurri dudan hau bada Izaskun Arroe kulturgunean duela hilabete batzuk ibilbiderekin egindako emanaldian eskuratu nuen liburuxka. Nuen etxean gordeta eta gaur berreskuratu dut, sarrera moduan edo elkarrizketa honi hasiera emateko, baina gaur egingo da berriro ere emanaldi hau, bihar atzo gaur bihar, eta aizu ohituta gaude hemendik 2 urtetara egingo diren emanaldien sarrerak salgai jartzeko, baina zuek gaur egingo duzu emanaldia, eta zuek gaur jarriko dituzu eskuragarri sarrerak. Hau, zuen ideia izan da, edo Literaktumek ala derrigortuta? Hada Literaktumek egiten duen zerbait, ez alderretatik, sold out politikaren kontrako, en fin, erabat, bueno, ez dakit, auskalo, osea, ni pixkabat arduratuta nago, zenbat aurrera nahi gertatzen, ez dakit, hemendik hori 6 hilabetera, urtebeterako, kontzertu baterako, sarrerak erosten, ez dakit ez da bizirik egon naizen orduan, ez daitezken gauza guztiekin, ari zera egiten apustu ikaragarria, bintzat honek badauka bere alakotasunaren aspaldiko zantzua, izan ere gaur, Gasteiztik Donostira joateko atzo hartu nuen tiketa, eta nahi nuen orduan jatzegoen autobusik. Lehenago joan behar dut, hori, en fin, hasta avanzak ere egiten dit soldaut. Nik Gasteizen ikusi nuen emanaldia eta Gasteizen eserita egonda ere Bilbora bidaiatu nuen nolabait. Gaur Donostian eserita dagoenak ere Bilbora egingo du bidaia? Bai, pentsatuta dago, ikusi zenuen, ez? Da alako testu hibrido bat, alde batetik novela historia, nolabait zera eskontakizun historizista, nazten den saiakera ere, eta nazten den zientzia fikzioa, eta oso lerratuta Gloraldirako egin genuen hori, eta oso lerratuta zegoen Bilbon, eta alde horretatik nire zalantzak nituen, ze puntuta daño zen trasladablea, ez, eramangarria beste esparru batzuetara, baina, beti egiten dizkiot aldaketa batzuk, naiz eta funtsean, ez, oso Bilbon kokatuta egon, eta kasu honetan adibidez hori, ja propinan eta inkluso kuadernilloan sartu indute ipuin berri bat, eta ipuin hori oso donostiarra da, zeka donostiarrei, en fin, Bilboko gauzekin joatea, benetan arriskutsua da, eta ulertzen dut, kompensazio moduko bat eman berzitzaiela, orduan, en fin, ipuin berri ultra donostiar bat atera zait. Orduan ez dira aserretuko ez donostiarrak, eta ez daitezela aserretu, ze emanaldi goxoa izango da, aipatu dugu, bidelagun izango dituzu ibilbeditarrak. Hau, nola ensaiatzen da? Kontzertu bat bezala, edo etzarete elkartzen zarete, nolako izaten da prozesua? Ez, egin genuen entzaioren bat edo beste bera garaian, baina, en fin, ez bakoitza bere aldetik. Nik hori musikaia badaukat, orduan horren gainean egiten dut bizka bat, eta gero soinu proba egiten dugunean egiten dugu ensaio bat.
Ibilbide taldeak iragarri zuen urtarrilaren 8an oholtzatetik kanpo emango zuela urtea, horrela hasiko zutela eta bukatu ere bai, salbuespen gutxi batzuk izango zirela, eta guk triste jarri ginen, agurtu genituen, gero arte esan genien, eta han non lortzen duen Iban Zalduak ibilbedi oholtzetara bueltatzea 2025an, ze erreman diezu? Nola lortu duzu? Bueno, hori, justu haiek hain zuzen ere, hori, pixkat eskatu zidatelako izaskun arruetik hau egin genezaken, nik printzipioz hori, hain gauza bilbotarra izanik, pensatu nuen, honik igual ez dauka rekorrido askorik, baina, eta proposatu nien, eta nekien retiroan zeudela, ze disko berria grabatzen ari dira, eta baina esan zuten, gustatu zitzaien nola geratu zen Bilbon egin genuena, eta pensatu zen, salbuespen bezala, eta ez denez nolabait bira bat, edo, ez kontzertu oso bat, eta posible zutela, eta gustatuko litzaiekela hori egitean, asko postu nintzen, talde ikaragarria iruditzen zait, eta gainean eretzat ez irakurle bezala, banda oso baten ondoan jotzeak, iruditzen zait alako lujo estratosferiko bat, orduan asko postu nintzen, konexio minimo bat lortu dugu bion artean, eta hori da, pixka bat. Haian, etorkizun batean nik badakit ibilbideiren azkeneko diskoan izen guztiek bukatzen zutela zitekenarena, erremintarena, eta zuk baduzu, ispiluarena liburu, edo, ipuintxoa, agian hortik abesti bat jaio daiteke. Auskalo, daukat hori, eta gehiago, zeren hori, nire aurreko liburuetan, ia beti sartzen nuen enan bukatutako ipuinen bat, badago tradizio bat, euskal ipuin gintzan batez ere horren ingurukoa, eta ikusi nuenean, izan nuen, diskoa ez ibilbideirena, izan nuen, hauek ere tradizio horri jarraitu diote, eta ondo dago, lan jarraipen batzuk aurkitzea, ez halako mugarri batzuk aurkitzea euskal kulturan gogorarazten dizutenak antzinakoa, baina, niri hori oso ibilbeditarra iruditzen zait, zeren da talde bat, daukana, jasotzen duena, ez gure ondaretik, folketik, eta baina beste nola baitera eramaten du, ez du imitazio huts bat egiten, ez dauka alako ez jite pop bat, eta oso garaike da iruditzen zaidana, eta, iruditzen zaid nahiko, koherentea dela, ez nola bait. Ikusten ari naiz hemen webgunean, badazpada sartu naiz, uste dut 11:30 jartzen zirela gonbidapenak eskuragarri, eta ikusten dut baietz badaudela, beraz gure entzulei esan behar diegu, Donostia Kulturako webgunean sartu ezkero, hor hartu ditzakezuela gonbidapenak, 2 gehienez, pertsona bakoitzeko, beraz, sartu gaur arratsaldean 7:00 Victoria Eugenia klubean egingo den emanaldi hau ikusteko. Iban, badakit gaur honetaz hitz egiten ari garela, baina galdetu behar dizut, ze azaroak 18 da, eta abendua hementxe bueltan dugu. Durangoko azokan elkar ikusteko aukera izango dugu? Ez daukat olan pentsatuta, aurten ez daukat berritasunik, eta ordea dauzkat ikasleen lanpila bat zuzentzeko urrengo asterako, orduan depende nola noan nire lanarekin, horren arabera, ingo dut bisitaldi bat, kuku bat, edo ez. Baina, prinsipioz, ez daukadan ez obligaziorik egile bezala, ez dakit zer gertatuko den. Oso ondo Iban Zaldu, eskerrik asko minututxo hauek hartzagatik gurekin hitz egiteko, beste batean bigarren kafea virtualki izan beharrean aurrez aurre hartzen dugun, eta kakapila gaur arratsaldeko emanaldirako. Oso ondo, eskerrik asko. Agur. Behatzakoz lehioa bero Gaur inoiz ez da gero Entzuleok, 11:28 minutu ibilbediren musikarekin eta Broken Brothers Brass Band honekin, orain bat gara, Brass Band hau entzuten ari nizela, ez da ikusi duzuen Jon Viejok eta Piratak eta
Eskuartean zerbait darabiltela. Eta Raul Bautistak eta eskuartean, ez, martxan jarri dutela ranchera proiektu bat. Ui, rancherak. No, ranchera, musika mexikarra, nola esateko, baina oso itxura ona duena. No, arrakasta handia du musika estilo horrek gurean, Ez dela, galdetu nola dira hauek, puro relajokoak, hauek Euskal Herriko festa guztietan aritzen dira eta... Eta Euskal Herritik kanpo ere bai. Baita ere, noski, baina gero kursalen jota sarrak agortu egiten dituzte eta... Dobleteak egiten. Oño, bentxe, rantxerak eta. Me vale madre izena du proiektuak, seikotea da, eta, bueno, hortxe diote, José Alfredo Jiménez, Chabela Vargas, Antonio Aguilar, Rocío Durcal, Paquita la del Barrio, Vicente Fernández eta beste batzuk, baiz eta lizentziare eukiko duten, olako pop rock taldeak estilo mexikarrera eramateko. Hemen juntatu dira, Leire Moreno ahotsean Pirata bera, basuan eta ahotsean, Iñaki Dieguez akordoian, Mikel Sukuntza gitarra eta ahotsean, eta Jon Bijo eta Raul Bautista trompetetan, eta, bueno, hemen aipatzen ari garela, idilo gitarren baimenarekin, venga, salto egingo dugu, eta entzungo dugu. Me vale madre. Borrachita de tequila llevo siempre el alma mía. Para ver si se mejora de esta cruel melancolía. Aizu ez, ikuste duzen Me vale madreko jende honek egingo ligukela bisita bat ora gure entrevista akustikoetara? Agian bai. Gainera, ukelele bajo bat badaukagu hemen, piratak eluke karri beharko ere? Hemen dago? Ez aldago hemen? Ez. Eraman altzuen zigorrek? Bai. Ara. Baina inigo. Egia da? Ez dago. Ukelelea zegoen lekuan, lore sorta bat jarri zenuen. Egia da. Eta hortxe dago. Bueno, oso Me vale madre lore sorta ere. Baigizun Me vale madre esan nahi duen. Bosta xola. Bai. Vale. Uste nuen azalpen ez, nondik zetorren edo... Me vale madre erabiltzen dute Mexikon, bosta xola esateko. Juntado dezkigu, esan da bezala, Pirata, Dieguez, Viejo, Bautista, Sukuntza, eta Leire Moreno ahotsean, eta proiektu honek, uste dut plaza batzuk egingo dituela, bai, eta guk, hemen nahiko genituzkela, rantxera batzu jotzen. Ai, la bikina... Quieran consolar. Ikusiko du zer dioten, baina momentuz, proiektu mexikar berri bat badaukagu gurean, eta musikari ondik ostatutakoa. Ikusi dugu Instagramen Ainara Ortegak esan dira biolin bat behar badute bera animatuko dela. Eritzateke, zazpigarren kide txarra, biolin eta hotxean, ekarpen ondien goluke, Ortegak. Bueno, ikusiko du zertan geratzen den hau, ze, uste ondo pasatzeko asmoa behintzat izango dutela. Entzuleo, 11 eta 52 minutu eta guk oraindik, gauzak dauzkagu zuekin elkarbanatzeko eta zuei kontatzeko, pixkan mexikano ari zitzeiten ateratzen ja. Ui. Bai. Dauzkagu. Ui. Ez dugu Mexikora bidaiatuko, Ez dugu Mexikora bidaiatuko. Baina mundutik huelta batzuk egingo ditugu entzule. Boi, noski. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. handikuak gure herriaz. Oiz eta arratz berriketan gure herriaz.
nituzke alako segurtasunak eduki. Baina gauzak zer diren kontuak ez zaizkit ateratzen ongi. Hori suertia nun nahikoak diren goienak. Goiuri, Zer? bezeroak beti arrazoi du. Bai, saldi hori behin baino gehiagotan entzungo zuten gure entzulek. Horrela funtzionatzen du zerbitzuen sektoreak orokorrean. Pozik dagoen bezeroak ematen digun poza, egiten dugun lana positiboki baloratzen duenak, eskertuta joaten denak zerbitzua jaso ostean. Horretarako bezeroa zaintzea garrantzitsua da. Ze esan nahi du bezeroa zaintzeak? Kalitatezko zerbitzu eskaintzeak, goxo tratatzeak, dituen zalantzak arreta zentzun eta argitzeak. Niretzako behintzat hori da bezeroa zaintzea. Baina egia da, esaten den bezala, bakoitzari berea jainkoaren legea. Bezero batzuei antza denez, gaizki tratatuak izateak ematen die poza. Ze gauza, Ze gauza, Ezagutzen duzu horrelako norbait? Ez. Nik baitut lagunak sexu praktikei dagokienez, nolabait minaren edo sadoaren muga horretan eroso edo gustora dabiltzanek. Begira, eskertzen dizut hori esan izana, argitu nahi dudalako, ez dudala hortik joko. Hau ez dela, ez garela BDSM-az arituko dibidez. Museo bat aipatu nahi dizuet. Düsseldorfeko Kunstpalat museoa. Bertara joaten denak gaizki tratatua izan nahi du. Alemaniako museo honek honako zerbitzu eskaintzen du. Grumpy Guide. 70 minutu irauten duen bisitan, bisitariei obrak izendatzeko erronka botatzen die gidariak eta ondoren haien erantzunak barregarri uzten ditu. Hau da, zu joaten zara museo hortara, gida bat daukazu, eta hortxe, artean aditua den norbait dago hor zuri azaltzen, normalean museoetan, hau ez dakit ze mendeko lana da, ez dakit ze teknika erabili dituzten, langile honek kontrako egiten du. Erakusten dizu artelana eta esaten dizu, hemen agertzen dena zein da? Eta zuk imaginatu esaten duzula, hori da Felipe Laugarrena. Felipe Laugarrena, baina zu zertzara, ze txolina, nola izango da Felipe Laugarrena? Aurreko honek emangoik eta biharna pareta gartaburuea. Ez dakak ideia iken daguna etorria izizea, eta. Holaxe. Museo honetan behintzat, horrela. Grumpy Guide, horrela, 70 minutu. Berak esaten du ez dituela bisitariak zuzenean iraintzen, ez dela sartzen, beraien fisikoarekin, zu esatera, zu lodia zara eta hona etorri zara, hori ez. Baina bai talde gisa, barregarri uzten dituela, bisitariak. Mugikorra erabiltzen baduzu, herrieta. Eserlekoa bilatzen duten entzatere, herrieta. Museoak bere webgunean dio, eta itzuli egin behar izan dutze, Alemaniera zegoen, esperientzia oso desatsegina dela. Horrela saltzen dute. Eta badakizu zer gertatzen den? Itxaron zerrenda dagoela. Nik gero galdera bat egingo dizut, bukaera aldera. Ea bitartean hori argitzen didazun. Itxaron egingo dut. Ni nebilen barkaia zue, jakin nahian alemanez nola zen oso desatsegina. Txiste egin nahi, baina ez dut topatu. Alemaniar batzuk hitz egiten entzuta nahiko desatsegina bada, Oro. Esan du, hemen Julen Orbegozo. Julen Moikoetxe Orbegozo. Hizkuntzaren ezaugarria. Bai, hori eiga. Baizu, zakarkeria gora bera edo agian horregatik, 2 hilabetean behin egiten den Grumpy Guide honek, esan bezala itxaron zerrenda dauka, datorren urtera arte. Aurten ja, ezin dugu hau lortu. Geratzen da urtean maitzeko, baina, agortu egiten dira. Eta orduan, albiste birakurri danean pentsatu dut, Düsseldorfeko biztanleen berezitasunen bat izango da, hau? Agian, beraien nortasunarekin zer ikusia du. Hoixe pentsatu dut hasiera, baina gero konturatu naiz, ez? 1.430 kilometro inguru daude Düsseldorfetik Erromara. Kentio la parolatxea, hitz madarikatua, Erromako Trastevere auzoko jatetxe bada. Bere zerbitzarien portaeragatik da famatua. Jatera doazenei, turistei barne, birao egiten dietelako edo beste era batera ireintzen dituztelako ezaguna. Jatetxe hasiera batean osteria de Zentzio izenekoa, Zentzio's Eatery, ingelesez 1950ean iriki zuen Vincenzo Zentzio eta Renata de Santis senarremaztek. Eta Massimo Serrato aktoreak proposatuta
entretenimendu hau eskaintzea erabaki zuten. Orduan, 10 urte beranduago, 1951an, La Parolatxe izena hartu zuen ofizialki, eta bihurtu zen aktorentzako eta ikuskizun negozioetako jendearentzako afari berezien egoitza. Zer iruditzen zaizu hau? Bat da museoan gaizki tratatzen zaituzte. Bigarren adibidea da jatetxe batean gaizki tratatzen zaituzte. Zu joan zara jatera, ordaindu behar duzu. Janaria eta antxe zerbitzarik gaizki tratatzen zaituzte. Zer iruditzen zaizu? Ez dakit, nik ez dut probatu eta ez dakit, baina ez diotorrela erakargarritasun gehiagirik ikusten hola bote prontoan, Nik ere ez, baina ulertu nahi dut jendeak zer rollo. Bueno, erakutsi dizuet, Düsseldorfeko adibide bat. Gaina, hasiera batean Düsseldorfekoa, barre egiteko edo balin bada, ulertu nezaken 7 euro. 7 euroren truko dira bisita gidatu hauek, grampi gai dauek, baina, pentsatzen dut trastebereko jatetxe honetan, 7 euro baino gehiago gastatu beharko dituzula bazkaltzeko, eta orduan, diru gehiago joan zaizula, gainera, jatetxetik atera eta etxera joateko moduan ez, esan ez, ze gaizki hartatu nauten leku honetan. Ez da Europako berezitasun bat, Alemania eta Italia ipatu ditut, baina urrutik joan da ere, gauza harrigarriagoak topatu ditut. Zerbitzari batek zaplasteko bat joko balizu, ze pentsatuko zenuke? Eman didala galanta. Azken hori da duela gutxi arte Japoniako taberna tradizionaleko kate batek eskaintzen zuena. Taberna horietan, 3 euro eskaixeko prezio merke baten truke, bezeroak zerbait berezia eska ziezaioken zerbitzariari, zaplasteko bat. Baina badakizu zergatik? Edandako sake guztiaren efektuari aurre egiteko. Horixe saltzen zuen Joteba enpresak, batez ere gardagardo eta egaltxoengatik ezaguna zenak, eskaintzen zuen zerbitzu honetan. Hau da, beraiek eskaintzen dizute gure zerbitzariak prest daude 3 euroren truke, zuri aurpegia gurutzatzeko. Aurpegia muturra berotzeko. Ulertu danaren arabera, lehen da bizi, majo eman, mozkortu, eta gero mozkor atletik espabilatzeko, majo jaso. Majo eman da majo jaso. Oso japoniarra dago, Ona joaten ziren bezeroek esaten zuten, ez dugu egiten, nik ordaindu dut zaplastekoaren gatik, baina ez da mina gustatzen zaidalako, ez da plazera sentitzen dudalako minaren gatik. Eta gero txalo egiten dizubia bideo ikusten ari nahi hemen. Ez da humilazioaren gatik, benetan da, etxera joan aurretik, suspertu egin nahi dudala, ze gehiegi edan dut, eta zaplastekoarekin esnatu egiten naiz, eta etxera iristen naizenean, ez da egit ama, ez da ohartuko hain mozkorra nagoela. Ama esan dut adibidez, baina izan daiteke senarra, lagun bat, edo txakurra bera. Hau da, kontua da, gehiegi edan duzula, eta zaplasteko batek suspertu egiten zaituela. Hanik urrengo gunean beste bat emango nioke hori egiten duenari. Behin ja pasatzen honetan buru. Baina horregatik horri emango nioke. Nik uste dut hemen badagoela zerbait sexuala eta raro, Bideo ikusten ari bazara, zaplastekoa jotzen dituzten gehienak emakumezkoak dira. Hori aipatu nahi nuen negoziak bere tarifa propioak ditu. Zerbitzari batek muturra berotzea nahi bazenoen 500 yen ordaindu behartzen dituen. Langile aukeratzeko aukera ere ematen zizuten, baina horrek 100 yeneko plus bat zuen, hau da 60 sentimo. 4 euro baino zertxobait gutxiago batik, irten zitenzken saltokitik zure zerbitzari gogokenaren esku aurra masaian ondo markatuta. San bezala zergatik, bezeroaren hobe beharrez. Zaplasteko zerbitzua kopekin pasatutako bezeroentzako aukera gisa planteatzen zen. Etxera itzuli aurretik esnatu nahi zutelako. Entzun dezakegu inoa? Zaplastekoa? Noski. Bideoak badauka horrela. Baina menik jarri zute musika italiar bat traste bere giroan kokatzeko eta orain Japoniara joan nahi dut. Japoniara joan nahi duzu. Horrela entzun daiteke. Joteba jatetxe hauetan zer gertatzen zen. 这是日本爆火的耳光餐厅，客人用餐前必须接受美女服务员的扇耳光服务。这些美女扇得越用力，顾客就越兴奋，所以美女服务员就会使出全身力气，抡圆了巴掌使劲扇。而客人被扇后不仅不生气，反倒是感觉心情舒畅，浑身爽。事后还会向对方表示感谢。每天都有全国各地的客人挤破脑袋往店里跑，心甘情愿的排队等着挨打。让人感到意外的是，来这里消费的。Itzulpenak nahi guzu hori ze. Ez, kontatzen ari dena horixe bani kontatu dizena. Sekulako zaplastekoak ematen dituzte, eta ez dakit egia esan, 500 yen hoiekin den zaplasteko bakarra, edo bat baino gehiago, ze bideoan ikusten den bezala, bat bestearen atzean ematen dituzte. Ez da zaplasteko bakar bat, ez da... Zazpi neska, gazte, arropa,
xelebreekin bata bestearen atzetik gizon bat zaplasteko zen, da pixka bat, eta inork ez zizala gaizki ulertu, baina ni Japonian ikusi dituen gauza arraroen artean beste bat. Bai, eta badakizue, zer gertatu den? Zer gertatu da? Jatetxe kate honek jada zerbitzu hau ez duela eskaintzen. Zergatik, Inigo aipatu bezala kutsu sexual arraroa eduki dezakelako? Ba ez. Langileak lesionatu egiten zirelako. Oire baldin hau. Kolpea ematerakoan lesionatu egin zitzaizkion jabeari hainbat zerbitzari. Ba ez dakit, kolpea ematerakoan, zaplastekoak ematerakoan, indar gehiegi erabilita edo. Eta orduan konturatu zen, langileek jartzen zutela eta ezin zuela aurrera egin tabernarekin eta jatetxearekin. Zartagi bat, da. Gauza proposa, esku ez lesionatzeko. Ipurdi zabalxa marro den zartagi bat hartu eta zabla. Nik esan dut baina, posiblea, benetan jenderi hau gustatzen zaio, bantza denez bai, ze bidaiatxo honetan joan naiz Australiaraino, eta nire topatu dut, beste zerbait. Karen's Dinner izeneko jatetxea bat. Beraien leloa da, hamburguesa onak eta tratua txarra. Ta sakonduta hoxe jartzen du beraien webgunean. Karen's jantoki interaktibo bat da, eta zentzugabeki divertigarria. Karensen zerbitzari zakarrak agurtu eta itxerango zaituzte, eta hainbat partida inozo jokatzera behartuko zaituzte. Hemen ez dago sorpresarik, ona joaten denak badaki zer jasoko duen. Tratu txarra, zerbitzari zakarrak, zerbitzua ere horrelakoa, baina hala ere joan egiten da. Gainera webgunean jartzen du, mesedez, erreserbatu, ze beteta egoten gara, eta orduan, etortzen balin bazara erreserba gabe, ziurrenik, txera joan barko duzu bueltan, zeu, beteta egoten da. Beraz, ez da zerbait kulturala. Ze jarri ditut adibideak alemaniakoak, italiakoak, australiakoak, japoniakoak. Arrituta nago, txundituta nago, eta orduan pentsatu dut, nik hau dut ulertzen. Jendea erakartzeko izangote da? Hau da, marketinga, besterik gabe, bai, ez? Hori izan daiteke arrazoietako bat, eta pixka bat gehiago ikertzen ikusi dut, adibidez, Düsseldorfeko museoarena badagoela kokatuta proiektu baten baitan dela jende gaztea museotara erakartzeko. Ez dakit zergatik lotzen duten jende gaztea eta gaizki tratatuak izatearen hori. Igual behar duelako marketing saretako horren eragin gehiago, ez? Eta saretan lau influencer joango dira gaizki tratatu dituztela kontatu, eta horrek emango diolako igual publiko gazte horrekiko lotura gehiago museoari. Balitek eta ordan ikusi dut, proiektu bat balin bada, gazteak erakartzeko proiektu bat balin bada, ikusi nahi dut ze beste proposamen dituzen. Eta bi ikusi dut asko gustatu zaizkidanak, eta azkeneko minutuak ere bile ditzaket bi proposamen hauek egiteko. Bat da, Borlinden museora bisita galtzerdien orduan. Museo bat erabateko isiltasunean bisitatzea. Artelanak benetan ikusteko denbora hartzea, beste bisitarien distrakziorik gabe. Hori da, Borlinden museoan, Herberetako Uesen Arririan dagoen museoaren proposamena. Zapatak kendu eta galtzerdi utxien paseatzean dantza. Antza denez, horrek energia berezi bat sortzen du. Honela funtzionatzen du galtzerdien orduko isiltasunak. Larun bat eta igande goizero egiten dute, goizeko 10-etatik 11-etara. Museoa 11-etan irikitzen dute normalean, egun hauetan 10-etatik 11-etara, galtzerdietan joan behartzara, zapatak utzi behar dituzu leku batean sarreran, mugikorra itzali behar duzu, eta hankutxik, galtzerdiekin, museotik pasatu dezakezu. Sekulako arrakasta izan omen du honek, eta hau ulergarriagoa egiten zait. Eta hori beste mugaraino eraman da, Stuttgarten, galtzerdiak kendu nahi bai dituzu, biluzik sartu museora. Baden-Württembergeko historiaren etxeak sarrera guztiak agortu ditu bisita berezi batzuk antolatu dituztenean. Bisitaren mezua argia zen. Garai honetan, erakusketa arropari gabe bakarrik bisitatu al izango da. Hau da, museora guztiz biluzik sartu behartzara. Proposamena Frei Schwimmen Gemeinsam, igerik eta librea elkarrekin, bainoaren historiari eta moral publikoaren eta zintzontasunaren nozio aldakorri buruzko erakusketari lotuta dago. Kontzeptuala da beraz, pixkat performatiboa edo. Pixkat performatiboa da. Erakusketa gainera pasarte historikoak errepasatzen ditu, biluztasuna ez dela beti onartua izan erakusten digutenak, ez? Eta baita, baino jantzien evoluzioaz ere hitz egiten dute erakusketan, kontua da, lehen bisita baino, bi astelenago sarrera guztiak agortu zirela, eta behin baino gehiagotan egin dutela, eta segulako arrakasta izan dela, museora biluzik jutearen kontu hau. Ez ezazula ikusi Leicester Zetaken kontzertu bat biluzik? Bai. Sarrerak agortu badira?
Bueno, baina hemen zer ikusia zeukan erakusketarekin, artelanarekin... Baina kontzeptu bat sortu, alegia ez mitoaro bat, beste bat. Ez peio reparazek kultura kristauarekin eta badaukaulako harreman kurioso bat, eta igual... Joango zeinake? Baldera ona. Kontzertu bat... Beratzen dizut, makora baldin bada ez, mikora baldin bada bai. Ega kontzertutan mugikorra askoak egoten dira, eta orduan grabatzen dela, jendeak grabatzen duela, eta niri horrek pixka bat... Baina horri ingo litzateke... Mugikorrak debekatu. Bai, nago nik usun badola zorrotxo batzuk asmatu dituzte, ikastetxeren batean erabiltzen dira, ez da gizerri aldetan zan, eta egiten dituzte erabat blokeatu, eta Bilbon bertan? Ni hemen zera pentsatzen... ez da egit zeleku sofistikatutan zala. Entzuleok eguerdik amabiak ditugu, guk ondo tratatu zaituztelakoan, agurtu egingo zaituztegu. Julen Goikoetxorbe oso datorren asteleen edarte. Hori da, ondo ibili. Goiure Zizarandia bihar arte. Eta zuek entzuleok plazar baduzu, gu bihar goizeko 10:00 hemen txizango gara, naiz irratian zuekin. Kafe hartzeko prest ondo izan, eta aste arte polite igaro, eguraldi ere gozo dagoelako, eta laister bihartik aurrera uste dut bestelako izango dugula. Zaindu, agur! Keep calm and bigarren kafea.